Kaixo, ikasle, gaur erakutsiko dizuet nola entregatu, nola egin Classroomeko lanak. Pentsa irakaslea bidali dizuela lan bat, ariketa bat, eta egin behar duzela. Bueno, Classroomen gaudela, ikusten duzue, hemen dauzkagu lanak, sartuko gara bidali digun ariketan. Eta hemen esaten digu. Argazki bat atera, kuadernoan egin duzun ariketari eta entregatu. Bueno, hemen eskubitara dauzkazue lanak entregatzeko modua. Hemen, ematen badiogu, gehitu edo sortu, dauzkagu aukerak. Driven daukagun ariketa entregatu, esteka baten bidez, edo ordenadorean daukagun fitxategi bat, igo. Edo beste modu batzu daude, zerotik hasi behar baduzue lan bat egiten, sortu dokumentu bat eta horre egin ariketa, edo aurkezpen bat, edo marrazki bat ere. Baina, kasu honetan nahi dugu guk kuadernoan egin ditugu ariketa batzuk, eta nahi duguna da horri argazki bat atera, eta igo Classroomera, ariketa entregatu. Lehenengo, egin beharko genukena da, argazkia atera, mobilarekin, eta sartuko ginake, mobilean atera dugun argazki hortara, argazkien galeriatik, klik egin argazkiaren gainean, eta azpian agertuko zaigu, konpartir. Konpartir ematen badiogu, ateratzen zaigu, behekaldean nola konpartitu nahi dugu. WhatsApp, Gmail eta hainbat aplikazio aterako zaizkigu. Hor mugitu, atzamarrarekin, asko gongo dira eta lehenengo egingo duzuena da Drivera igo. Drive klik egin. Drivera nahi duzuela igotzea, argazki hori, eta erabiltzaile bat, baino gehiago balin badauzkazue mobilean konfiguratuta, institutoko erabiltzailea eduki behar duzue gehituta zuen mobilean, hori bai. Orduan, aukeratu institutoko erabiltzailea eta gero saiozue Drivera igo nahi duzu. Klik egin Driven eta igo, subir. Eta orduan, Drivera igoko da. Nik ja hori badaukat eginda, eta egin behar duana da, Driven daukadan argazki hori, ariketa ontara igo, entregatu. Joango naiz, Drivera, hemen ikusten duzue, Drive, eta begiratu. Hemen dago ariketa. Atera dudan argazkia ariketari. Igotzen ari da. Ikusi liteke ariketa. Irakasleak oso ariketa zaila bidali dit, ikusten duzue. Orduan, ja igota daukat, zer egingo dut? Entregatu. Eta esango diot, baietz. Orduan, ariketa hemen dauka irakasleak, eta entregatu ere egin dut. Gogoratu beti entregatu ematea. Nahiko banu desegin bidalketa, anulatu, honi emango nioke. Beste ariketa bat jarriko nahiko banu, edo txarto egin dudala konturatu banaiz, honi emango. Eta horrela ja, badauka irakasleak nire ariketaren erantzuna. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, agur!